Gure hausnarketa estrategiaren ondoren bost erronka definitu ditugu. Hiru oso kanporaldera begira, lehena izango litzake hazkuntza, transferentziarekin merkatureuntz urreratuaz, danok, ikertzaile danok. Bigarrena izango litzake gure ikerketaren bikaintasuna, lortzea, hirugarrena lortek ireki bat lortzea, inguruko agente teknologikoekin lana eginez, eta barrura begira gure erronka handienak kultura kooperatiboa eta pertsona garatzea, eta azkena bikaintasuna gure gestioan. Euskadiko zientzia eta teknologia plana kontutan hartuz, eta RIS3 estrategia, espezializazio estrategia kontutan hartuz, gure erronkarik handiena industria adimenduan barruan dago. Eta horrenko horren barruan ditugu lau erronka txiki. Bat izango ditzake materialen espezializazioa, zero aztarna materialen garatzea, bigarrena eraldaketa digitala gure prozesuetan eta digitalizazioa landu, hirugarrena izango litzake prozesu fleksiblea garatu, beti gure teknologiatan, loturan eta fabrikazio gehigarriaren munduan, eta azkenena izango litzake negozio eredu berrian landu, datuetatik eta aztarnatik abiatuz. Hypercog proiektuaren barruan, Horizon 2020 programa baten barruan dagoen proiektuan, bi berrikuntza ditugu. Lehenengoa izango litzake kutsara adimenduaren monitorizazioa. Siderurgia sektorean kutsaren trajektoriak eta kutsaren datuak hartzen ditugu, erabatean termografia teknologia erabiliaz, eta horren ondorioz egiten duguna da momentu errealean eta momentu bakoitzean jun variable horrek aztertzen eta jun mejoratzen. Eta bigarrengo berrikuntzan, software bat garatzen dugu, DFKI eta ziberzerbizekin kolaborazioan, eta honen ondorioz, sistema industrial ziberfiziko bat lortzen dugu bukaeran, inteligentzia artifiziala erabiliaz, eta erabakien prozesua mejoratuaz bukaeran.